hori xebera gertatu da okupazio tasarekin, eta gaur egun Euskal Autonomia Erkidegoan tasa hori 43,9koa da emakumen artean eta gizonezkoen artean 48,6koa. Berritasun nabari bat izan dugu, azkeneko txostenak erakusten duena, eta da gizonezkoen langabezia tasa emakumezkoena baino handiagoa izan dela, lehenengo aldiz, emakumei baino gehiago eragin baitiete gizonezkoei urte horretan izan diren erregulazio espediente ugariak. Sektore produktu bai dagokionez, gizonezkoak gehien bat joditu krisiak ikusi beharko dugu, eta aurten egiten ari diren txosten horretan ikusiko dugu zenolako adierazpena izundu krisiaren evoluzioan, un sektore produktiboen eragina ezberdina izan den eta zerbitzuen gana iristen danean krisi hori ikusiko dugu zenolako eragina duen, baina behitzat langabezi tasak erakusten digu emakumeena izan zala 7,8 eta gizonezkoena 8,4, lehenengo aldiz handiagoa. Lanbaldintzei dagokionez, ikusten da emakumezkoen lanbaldintza gizonezkoena baino kaskarragoak direla, eta hori zergatik esaten dugu, batetik lanaldi partzialan dagoen izugarrizko aldea, portzentaia asko handiagoak dituztelako emakumeak, portzentaiei dagokionez, esan dezakegu, lan okupazio partzialean ari direla emakumeen iaia 20%, eta ikusten badegu proportzio hori ordea gizonezkoetan, ez dala iristen 4%. Horrek esan nahi du, izugarrizko eraginak izango direla, bai soldata mailan, eta bai bestelako promozio profesionalereko aukereetan, eta bestelako lan baldintza eta baldintza ekonomikoetan. Aldi baterako lanak edo kontratuak ere asko handiagoak dira, emakumeen kasuetan, eta ordainsari edo soldatetan, izugarrizko aldea ere egin dugu eta gure asmoa izan da gainerazken hilabeteetan hori azpimarratzea ordainsari apalagoak dituztelako emakumeak 2007ko datu dagokionez, hori da gure azkeneko datua, gizonezkoek batez beste irabazten zuten 26.911 €, eta emakumeen kasuan 7.000 € baino gutxiago aldea horretakoa da. Ikusten badegu diru sarreren ezberdintasuna gizon eta emakumeen artean pentsio sistemei dagokionez, edo behintzat hori aztertzen balima dugu 65 urtetik gorako pertsonengan asko handiagoa da ezberdintasuna, eta adibidez 65 eta 79 urteren bitartean dauden emakumeak 5.300 € inguru jasotzen dituzte batez beste, eta gizonezkoek ordea hori baino 3 aldiz gehiago. Honek izugarrizko eragina du bestelako indikadore sistemetan, adibidez pobrezia egoera eta pobreziaren azterketa egiteko sortzen diren indikadore estatistiketan. Emakumeen arriskua pobrezian bizitzeko asko handiagoa da gizonezkoena baino. Pobrezia eta gizarte desberdintasunei buruzko azken inkesta Jaurlaritza berak egiten duena, 2008koa da, eta horrek finkatzen zuen pobrezia arriskuan dauden pertsonen ia 83% emakumezkoak direla. Hezkuntzari dagokionez, eta honekin ere lotuta dago, ez da balorazio ekonomikoa edo lan produktiboarekin ere, balorazio akademikoak ikusi eta datu gehienek edo esan dezakegu horretara finkatzen diren, datu indikadore guztiak erakusten digute, gizonezkoak baino ikasle hobeak direla emakumeak, eta hori ematen dela hezkuntza maila guztietan, bai lehen mailako hizkuntza, bai bigarren mailakoan, eta bai unibertsitate mailako hezkuntza. Batez beste, emaitza hobeagoak dira, eta hori erabiltzen ditugun tasa ezberdinak erakusten digute, egokitasun tasak, unibertsitaterako sarbide azterketen ematen diren notak, eta barreta mar. Hala ere, hezkuntza lurrean ematen den ezberdintasun nabaria, batetik emaitzan aldetik izan daiteke, balorazio akademikoa, baina bestetik da, zenolako aukerak egiten dituzten eskamutilako gazteak, emakumeta gizon gazteak, bai lanbideziketan eta bai maila unibertsitarioan. Aukera behar dutenean, aukeratu behar dutenean, zer egin, zer ikasi, ikusten da oraindik ere lanbide heziketan adibidez, erdi mailako 20 adarretatik bik bakarrik betetzen dutela paritatearen printzipioa, beste guztietan ematen da edo presentzia asko handiagoa mutilena edo neskena. Eta horrek esan nahi du goi mailako lanbideziketan matrikulatutako ikasleak baino erdia baino gehiago egiten dutela bere ikasketan 10 lagunetik 2 baino gutxiago emakumezkoak dituzten ikasketa adarrean. Beren gelan guzti segregatutak dira gure hezkuntza mistoa den honetan. Unibertsitate mailan antzeko zerbait gertatzen da, eta azkeneko datuei
Jarraituz, 15 karreretan emakumezkoen ehunekoa 165ekoa baino handiagoa zan, horretan finkatzen dugu, nahiz esateko presentzia guztiz femeninoa, presentzia guztiz maskulinoa izatea. Hoiek dira osasun arloarekin eta psikologia, gizarte gaiekin harremana duten titulazioetan batez ere. Eta horren aurrean, gizonezkoen ehunekoa 165ekoa baino handiagoa den beste 11 karrera identifikatu ditugu, gehien bat ingenieritza teknikoa eta ingenieritza goi mailako ingenieritzaren arloan. Hoie guztiak, mutilez josiak baitaude. Honek ere, izango ditu bere eraginak, ondoren gazte hauek egiten duten ibilbide profesionalean jakina. Osasunari dagokionez, emakumeek gehiago erabilioi dituzte osasun zerbitzuak, baina ospitaleko erabilerari dagokionez, gizonen portzentaiak handiagoak dira. Haurdunaldia borondatez eteteko aukerak arautzen dituen legea martxan jarri berria dugu, eta datuen arabera ikusten dugu, honetan hartzen diren populazioa emakume 15 eta 44 urte bitarteko emakumezkoei hoiei dagozkien tasen bilakaera, ikusten dugu kopuru absolutotan eta portzentaietan ere, 2008 izan zala azken 15 urteetako kopururik eta tasarik handiena. Izan ziren, etetea, ordinaldien eteteak ia 3.000 izan baitziren, 1976. Parte hartze soziopolitikoari dagokionez, ikusten da, hainbat instituzioetan, erakunde publikoetan, gobernu, parlamentu, batzar edo zinegotzietan geroz eta presentzia handiagoa dela emakumeena, azkeneko urteetan ikusten dugu evoluzioa etengabekoa dela, baina beste erabaki eremu batzuetan presentzia asko murritzagoa da eta zailago ematen du dela ibilbide berdina egitea. Bueno, sindikatuetan ez da iristen 140ra, finantza erakundeetan, administrazio eta zuzendaritza kontseiluetan ez da iristen 120ra, batez beste, eta IBEX 35 indizean dauden Euskal Autonomia Erkidegoan egoitza duten enpresei buruz ari gara bakarrik, hoietan euskal enpresetan ja esan dezakegu batez beste 108 inguru kokatzen dela. Erantzunkidetasunari dagokionez, datuak edo erabili ditugun indikadoreak izan dira, adibidez, seme-alabak zaintzeko eszedentziak, eta horretan ikusten da gehien bat 185 emakumeak izan direla eszedentzia hartu dutenak. Hemen ez da jasotzen eta nik uzet alegin egin beharko genuela jasotzeko eszedentzia hoien iraupena. Horretan ere nik uzet datu interesgarri izan daitekeela, ez bakarrik zenbat gizonezkoek hartu duten, baizik eta zenbat denborako utzi dioten lanari. Hori ere garrantzitsua izan daiteke. Denboraren erabilera dagokionez, ikusten da orokorrean, inkesta honetan gauza asko jasotzen dira, baina gizarte jardueretan ematen den denborari erreparatuta, emakumeek baino ordu erdi gehiago erabiltzen dutela gizonek egunero aisialdian. Eta, ikusten dugu, injusto izateaz gain ematen duela aukera gauza asko egiteko, lana eta familiaz gain, gizonezkoei. Emakumeek 2 ordu eta erdi gehiago erabiltzen dituzte ugalketa lanetan, lan erreproduktiboan, sartuta dauden gauza guztia. Urrengo atxanda pasaintzazu. Etxeko produkzioaren inkesta satelitearen datuak, alegia Eustatek egiten duena, denboraren erabileran oinarrituta, eta horrei ematen dio balio ekonomikoa, horren produkzioa kalkulatzeko. Azken 15 urteetan nabari egin du bera emakumeek etxeko lanetan egiten duen produkzioak. Baina hori ez da izan gizonak bere gain hartu dutelako lan hori, baizik eta bestelako berrikuntza teknologikoek batez ere laguntza eman diotelako, eta zentzurretan denbora geroz eta gutxiago ematen diote emakumeak lan hori. Ez du banaketarekin zer ikusirik, edo behintzat ez da ikusten horren eragina utirik. Eta azkenik, azken atala beti jartzen deguna gure urteroko txosten hauetan da, indarkeria, emakumen aurkako indarkeria dagokionez, datuak erakusten digute 2009 urtean Euskal Autonomia Erkidegoan emakumen aurkako indarkerien gertaeren eta tratu txarren delituta utxegindako salaketa guztira izan zirela 4.849. Nik badakit Serrano Andereak aurkeztu dizkizuela 2010 datuak, ikusten dela behera egin duela pixka bat, azkeneko datua 2010 da 4.285. Baina horretan ikusten da, 2009 edatuei dagokionez, bi emakume hil zituztela, bere bikotekide edo bikotekide hoien erasoengatik, eta askatasun sexualaren kontrako delituko ordea, suposatu zutela urte horretan, 2.270 salaketa. Eta honekin, laburpena bukatu dut. Eskerrik asko,
Elizondo andereak zure azalpenagatik. Eta orain taldeen txanda bat hasiko gara. Euskal Popularraren izenean, Garrido anderea zurea da hitza. Eskerrak asko, bueno, lehendabizi eskerrak eman emakundearen idazkari orokorrari eman dituen azalpenengatik txosten hau orkesterakoan. Eta ikusten dugu hemen, bueno, ateratzen ditugu diren ondorioak txosten honetan behintzat, beste txostenen antzekoak direla, bueno, datu zehatz batzuk kentzen. Como decía, bueno, las conclusiones de este informe sobre la actuación de las mujeres y hombres en Euskadi en 2010 decía que, bueno, las conclusiones pueden ser bastante parecidas a otros informes de años precedentes. Y sí que, bueno, es destacable quizás el dato de la tasa de desempleo, que por primera vez, como usted misma resaltaba, pues en los hombres está más alta que en las mujeres, y la incidencia directa que puede tener la crisis económica con los expedientes de regulación de empleo que afectan más.